hemen bildu gara, Untzaldeko alkate eta zinegotziok, presoen inguruko azalpen bat emateko. Aurreko urtarrilaren 12an, Euskal Presoen eskubideen alde inoiz egin den manifestaziorik jendetsuena burutu zen Bilboko kaleetan. Zalantza barik, Euskal Herrian burutu den manifestazio jendetsuenetakoa izan zen. EH Bilduren iritziz, manifestazioaren leloak zehatz laburtzen du Euskal gehiengo politiko eta sozialaren aldarria eta exigentzia. Giza eskubideak, konponbidea, bakea, Euskal Presoak, Euskal Herria. Herri interpelazio erraldoia suposatu zuen Bilboko mobilizazioak. Lehenik eta behin, Espainia eta Frantziako gobernuak interpelatu ziren. Gatazkaren konponbiderako aukeraren aurrean duten blokeo jarrerengatik eta jarrera horixe, hein handi batean, Euskal Presoen eskubideen urraketan oinarritzen dutela. Baina, era berean, eragile politiko, sindikal eta sozial guztiak interpelatu gaituzte. Euskal jendarteak konpromisoak eskatzen dizkigu guztioi. Dispersioarekin amaitzeko, giza eskubide guztien aitortza eta errespeturako, gatazkaren konponbiderako eta bakearen eraikuntzarako. Aldarrikapen horiek lehentasunezkoak ditu EH Bildu. Bidezkoak izateaz gain, jendartearentzat ere garrantzitsuak direla argi dugulako. Presoen eskubideen inguruko adostasuna dago Euskal gizartean. Euskaldunok jakin baitakigu presoen eskubideak betetzen ez diren bitartean, prozesuak aurrera egiteko zama jasanezina izango duela. Gatazka politikoaren ondorioei aurre egiteko garaia heldu da. Aspalditxo iritzi zen, egia esan da. Eta aitortu beharra dago, zenbait arlotan aurreposoak eman badira ere, asko dagoela egiteko normalizazio arloan. Elkarbizitzan, biktima guztien etorpenean eta bat. Baina arlo bakarra dago inolako aurreposorik eman ez dena, presoen eskubideena. Horregatik guztiagatik, EH Bilduko alkate eta zinegotziok Euskal Presoen eskubideen alde hainbat konpromiso hartzea erabaki dugu. Ezinbestekoa da dispersioaz eta neurri horrek dakartzan eskubide urraketekin berehala amaitzea. Konponbide prozesuari Madrilek eta Parisek ezartzen dioten blokeoa gainditzea. Horregatik, lehen esan bezala, EH Bilduk eta koalizioaren hautetxiok helburu hauekin bat egiten dugun heinean, aldarrikapen hauek gure eskualdeko udal guztietan bultzatuko ditugu. Lehenengoa, herriko presoen egoeraren inguruko udal dosierra beteko hilabeteko epean, eta 6 hilabetero berritzea. Hasierako dosierra, instituziones penitenciares Audientzia Nazionaleko espetxe zaintzako epaiari, Justizia Ministerioetara eta Estrasburgoko giza eskubideen batzordeari igortzea bertan jasotzen diren eskubide urraketak ekiditzeko eskatuz. Herriko presoekin bisita eskaera ofiziala egin. Herriko presoei udal erabakiak eta udalak argitaratu edo ateratako materialaren ale bana bidaltzea. Hilabeteko azken ostiralean herrirak deitutako elkarretaratzetan parte hartzea modu ofizialean. Udelako ordezkari gisa parte hartzen duten ekitaldi guztietan presoen eskubideen defentsa adierazten duen txartela eramatea. Preso gaixoak dauden herrietan alkateen taldean parte aktibo hartzea presoa etxeratu arte. 3 hilabetetan behin, herriko presoen zeinidekin bilerak egitea egoeraren berri zuzena izateko. Euskal Herritik kanpo dauden presoi bizitatzeko diru laguntzak eman ahal izateko araudia onartzea. Etxerat eta herrira elkartei udal lokalak uztea beraien bilerak edo lanak